Aparkaleku sistema berria martxan dago duela aste batzuetatik eta ekainaren 27tik iraiaren 15era bitartean, ordainpeko aparkalekuak ere martxan egongo dira. Arropain eta Santa Catalinako parkinak ordainpekoak dira, lehenengo 3 orduak doan dira eta hortik aurrera ordu kopuruaren arabera ordaindu behar da. Aparkalekua denbora luzez erabiliko dutenentzako, fidelizazio txartela ateratzeko aukera ematen da. Hilabete bat, bi edo hiru prezio merkeagoan eskainiz. Fidelizazio txartela ateratzeko, lehenengo autoa gune urdinean aparkatu behar da eta ondoren, makinan tiketa jarri eta bertako pausoak jarraitu.